Ondo, gustora. Orduan, badakizue bintzat Vegeta, berdin izango dela, eta Dragon Ballako Son Goku berriz Xebetzari emango zen. Bueno, Dragon Ballaz aparte, ze animea ez da bakarrik Dragon Balla, gogoan duzue gustuko izan duzuen beste animeren bikoizketaren bat, animea esan nahi dut Japoniarra edo gutxo gara berako. Ontxe zukiniko trailer edo laburbilketa horretan, gogora etorrez jata Holmesen egin ebanien hainbaten Vegetaren oso desberdine izango zan hainbaten askoz be personajen pausau eta lasaiz jau eta hor matizek eta emoteko aukeri eguen da nik hor asko disfrutu neba. Batez hori, uste dut Vegeta gandik deskantzetako aukeri ukine balak. Direzko guztu jetan One Piece. One Piece diretzat oso serie hona zan, detaile ugari eta aberatzak eukan musika aldetik, soundtrack, esaratak eta aldetik, marrazki aldetik uste dute beste pausu bat izen zala, guretzat behintzat ikusi doazen marrazkietan, eta orokorrean nik uste dute oso serie ona zala One Piece. Jakin desa zuen, zu One Pieceen bai, Xebe One Pieceen egin ez, baina One Piece Dragon Ballaren aitzindaria dela. Jakin dezazuen oraintxe, por si acaso, igual 5 urte barru edo, eta gainera hori testu aldetik eta bebai ikuste dute gidoi ona zala. Zaindu egin zan hori bebai, saiatu ziren zaintzen itzulpenak eta errespetatzeko, originalak eta ondoen egiteko. Eta, nik uste dute onenetariko seria dela, nire gustora. Egia esan, ez dakite, horra bertu gire, Blue Dragon eta horiek, baina egia esan etzaizkita asko gustatzen. Bai gustatu zitzen, baina ez doblaje, niri tokatu zitzen doblaje haitxik, baizik eta itzulpenak inituelako asko behintzat, Zoroak Zoro. Hori, nik eitzen nagoen personajea oso matxu edo hori, ez zaukan pixo hondirik serien ez, baina nik egin nituen itzulpen gehienak eta egia esan nire asko gustatzen zitzen, hori lotxagabekeria puntu hori eta gainera, erronka bat zan, askotan, guk erabiltzen genuen itzulpenak itxeko, erabiltzen genuen erre asko berzinua, ez? Eta, erderaz emoten zagoen nahiko ondo lortuta zegoela, baina, batzutan erraza da esatie este pincho de tortilla está muy bueno. Está muy bueno, esatie erraza da, baina este pincho de tortilla está que te cagas, ja apurra komplikatu hau da, euskaraz esatie, ez? Da hori zeukan, ez? Hori itzultzaile bezala, erronka bezala, eta bestetik, batzutan barre asko itxen dituelako, ez? Baina bestelako marxizionak, Blue Dragon da holakoek, edo anime ez aparte, esan nahi dut asko bikostu egin duzue, asko finean. Baina marxizionak edo... Marxizionak. Hombre, ni adibidez hori dela gutxi egin genitun, baina zen estatu batuarrak edo kanadiarrak, ez dakit, guztu Kanadakoa ziela, Supermaltzurren liga, adibidez Felizekin eta... nik hor gehiago disfrutatzen nauen. Zien hiru maltzur talde bat, eta nire personajea dira, purterre hutsa, baina ez dakit nola esan, inglesesko berzinoan nire personajea, eta danonak uste dut, esaldi bakoitzak intensio bat zeukan, orduan, hori zuretzat dobladore moduan politxe da, ia lortzen dudan, intensio hori emotie, eta igual daukazu golako parrafadatxo bat botatzeko, 5 esaldikin, esaldi bakoitzak bere intensioa dauka, bata oiukatute dau, bestia opeka, bestia ez dakize, bestia barreka, eta
gure profesioen ikuspegitik, ez dakit, nik uste eta aberatsagoa dela, ez? Eta justo kontrakoa, hori dala etxien gehiun Megaman, ez da, zan oso, igualumientzako ikusgarri izango da, baina zan oso eskasa. Dinote, argiegoan, luzetziarren, irudiak errepikatuta, oso pobrea esatia arren, berbein behar danien berba, eta borrotan azten diezenean, enkargo bat dala hori produktu hori, eta bete egin dute hori ordu erdiko kapituluak edo nadala, eta pobreak ziren. Eta euskarazko bikoizketaz aparte, gaztelaniaz animerik edo bikoiztu duzue? Nik neukez. Eta neukez. Ni bai. Guk galdako nien genuen, zelan zen? Ranma, egin genuen, oso serie luzea, bai. Eta... Makina. Bai, eta beste baten bat bebai, eta bai, nik ez dut gogoratzen tituluak, eta nik desazten. Gogoratzen dut esan zenuela Minky Momon ere... Baita, Minky Momo, bebai hori da, eta besteren bat, bebai, oso serie luzeak, eta bai egin genuen zen erderaz, eta, baina gauza bera zan, azken batean zan, itzulpen asuntoa, eta, saiatu errespetatzen originala, eta nik hiru lau edo serie egin ditut erderaz, bai. Oso. Eta, oin zuek zerbait galdetu nahi bat diozuei gure bikoizlari famatuei. Zerbait galdetu nahi bat zuek? Ni ikusten duzunezko komunikazioan lizentziatua naiz. Eta gainera zehar ikusi dugu efektua atera da bikoizketaren gaia. Ez dugu irakasari bezala izan, baina esan behin agertu da. Eta guztiok ereduakun euskaraz egin dut kartera. Guztiok ereduakun aurre iritzia zen. Euskarazko bikoizkariak oso gutxi zaretela, baina oso ona. Ez daukagu, iritzi objektiborik botatzeko aukerarik, ez daukagu. Eskertzekoa da, lehenik eta behin, iritzi hori izatea. Gure kasuan beti, lehen eduk ailetu dagoena, erderazko bikoizketa hor dago ondoan. Eta erderazko bikoizketak, gupaino, ibilbide luzi hau edeko, jorratute, eta beti denik esan izen da, munduko honen eta ere ikue, honena ez bala izango dela hainbaten, Madrilen eta Bartzelonan egiten dena. Hori alde batetik erronka moduen, ez dakit, bultzagarri edo izen dugu, bestetik, batzutan batez behazitzeran konparazioek, gutzako gogortxuek ziren, ze, aldi ez zegoen, landa guztiz be, nik uste dut urtiek aurrera inala, pizkate batera, bide batera edo heldu gaiela neurri baten. Da zuken jozun komentarizue, horren adierazgarri, eta benetan barri dinot eskertzeko edala. Batez be, profesional baten aldetik etorrike, edo profesionalizeteko puntuen dauen batetik iritzi hori entzutie, eskertzeko da, benetan, eskerrik asko. Bai, eta bikoizketa beti kalerazi maretik erakarri nagoen sektore bat izan da. Baina sektore horretan sartzeko zaila dago orain, ez da? Oso. Sartzea? Bikoiztaile egitea, izatea? Bai, ez dagoelako lanik. Oso lan gutxi dago, hori alde batetik. Orduan, orain dauen plantilekin eta enpresak nahiko jente daukate. ETB batzutan eskatzen ditu abotz barriak, barrizteko plantillak eta nozibin sartzen da baten bat, baina momentu hau igual egon danik etxarrena izango da. Baina alde batetik, bestetik errazena, eskapur bat kontradiktorio moten da, baina behitu gertatzen da. Gaur egun, eskola bat edo bi behintzat, badabiz hor, Donosti behintzat, ez? Eta enpresek ez diote euko egin jente berria probatzeari. Oda, zu joeten basa eskola horretara, eta, itxin badituzu kursio batzuk, eta halako baten aurkezten basa enpresetan, eta, igual emongo txue aukera
bueno, probatxo bat egiteko ja benetakua esan nahi dut, ez? Arazue da, ez dagoela lanik. Hoi momentu enten, hau desastre hutsa da, eta, bueno, hau ja loteria bat bihurtu da. Serie bat etortzen da, eta tokatzen bazaizu protagonista edo, bueno, personaje fijo bat serie horretan, lan inguzu, hilabete pare baten edo hirutan, eta urrengo serie etorriak. Asuntua da, karo, bizi egin behar da. Eta orduan zer gertatzen da, behar duzu ordutegi libre bat enpresak egiten dutela, 8-etatik 5-etara, ez da? Karo, zer gertatzen da, posibilia badaukazu, beste zeo zegaz kombinatzeko, osabiz, baina, karo, asuntua da, disponibilidadea behar duzu, hori preste egoteko lan egiteko, eta bestalde batetik, lan kopuru bat edo lan potolo bat edo euki, hortik bizitzeko. Eta horren, karo, hori kombinazio hori, zaila, ez da? Beste galderarik? Badirudi ez dagoela beste galderarik. Eskerrik asko etortzeagatik, da jakin dezazuela bikoizlari esan duen bezala estatuko bikoizlaririk onenetarikoak Euskadin daukagula, hori esaten dizuet. Eta, bueno, beste batean berrez ikusi ahalko dugula beste hitzaldi edo kolokio baten bikoizketari buruz. Gure aldetik, den usteot hiruron izenien botako duela hau. Gutzako benetan harrigarria da, holako jarraipena izen dabela gure bierrak ikustiek, gutzako benetan zerrera garratzea da batetik, bestetik zorizontzekue hartu duzuen bierra, trailer guztiziek eta bat, eta zer esango dugu, gu hirurope euskaraz egin izendan bikoizketaren izenien, benetan, bizotzetik eskerrik asko. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko, zorionak egindako lanagatik. Eskerrik asko, txalo de bat, mesedez.